Profesional guztiak esaten dute eskutuan daudela hainbat kasu ezagutzen duguna dela errealitatearen zati bat, eta horrexegatik lehen aipatzen eban gure helburua dela egoera hauek ekiditzea noski, baina era berean egoera honetan dauden emakumei ere gure babesa eta gure zerbitzuak euren esku jarri behar dituguz, pausua emateko eta izkutuan dauden egoera horiek salatzeko, egia da eta gainera kontuan hartu behar dugu, orain ez dakit 15 urte, orain dela 15 urte, kasu hauek esparru pribatuan kudeatzen ziren. Ematen du, igual ez dakit, aldaketa hau orain dela gutxi eman da, espazio pribatuan kudeatzen zen zerbait, espazio publikoan pisu handia eta ardura handia duen gai bat bihurtzera pasatu da, lehen mailako ardura bat izatera pasatu da, eta hori ez da bere sortutako zerbait, baizik eta atzetik izugarrizko lana egondalako, eta nik uste dut hor dagoela ere gakoetako bat, ez da. Uste dut beharrezkoa dela gizarte guztia lanean jarraitzea, bide honetatik oraindik bide bat egin da, baina tolerantzia 0 puntu horretara heltzeko bidea geratzen jaku egiteko, eta uste dut hori kontziente izan behar garela horretaz.